Kaixo, ongi etorria, azken problema ertainak egingo ditugu. 16. Ana, Bernardo, Cecilia, Juan eta Enrique txandaka zazpiren ondoz ondoko multiploak hasi ziren idazten. Honela, Anak idatzi zuen zazpi bider bat zazpi. Bernardok zazpi bider bi 14 idatzi zuen. Jarraian, Cecilia, Juan eta Enrikek hurrengo multiploak idatzi zituzten. Berriro Anarengana itzuliz. Multiploak idazten jarraitu zuten ordena berean. Nork idatzi zuen arbelean ageri den zenbaki handia? Zoritxarrez, norbaitek zenbaki horren zenbait digitu ezabatu zituen. Problema hau egiteko, aprobetxatuko dut izenak hemen daudela, orden horretan, orduan nik badakit Anak esan duela zazpi, Bernardok 14, 21, 28, 35. Zeinek jarraitzen du? Anak ez da? 42, 49, 56, 63, 70. Hurrengoa zein da? 77, behitu, bukaera berdina. 84, bukaera berdina. 81, 88, horrek zesan nahi du. Zazpian edo bian bukatzen dutenak, Anak idatzi dula, Bernardok 4 eta 9, Ceciliak 1 eta 6, eta Juanek 8, 3 eta Enrikek 5 eta 0. Beraz, gure zenbakia 9an bukatzen delako, idatzi behar du, nahi eta ez Bernardok. Bereak direlako 4 eta 9an bukatzen direnak. 17. Untxi bat, kastore bat eta kanguru bat lehian ari dira. Hemen ikusten dira, ezta? 3 animaliak. Kastorea banan-bana saltoka mugitzen da. Untxiak binaka salto egiten du, kangurua 3 salto dabile bitartean. 3 estar bezala markatutako puntutik abiatzen dira, hemen dago estar, hortik hasi dira saltoka. Finish puntura zehatz iristeko jauzi gutxien egiten dituenak irabaziko du. Horrek esan nahi du, ez duela balio gainetik pasatzea, gelditu egin behar dute. Horrek irabaziko du. Salto gutxien eman dituenak. Puntu horretara iritsi behar da, ez du balio bertatik pasatzea. Zein animalia izango da irabazlea? Kontatu behar dugu, buelta erdia, honeaino, zenbat diren. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11. Eta horrela, beste 11. 22. Horrek esan nahi du, honea emateko 11 dela, 22, eta hurrengo izango zateke 33, eta horrela ez, 44, 55, ikus dezagun bakoitzak zenbat behar dituen. Untxia. Untxiak saltoak binaka ematen ditu. Orduan, joango da, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Zer gertatzen zaio untxiari? Untxiari binaka salto ematen baditu, beti izango direla bikoitiak, pareak. Eta hau, behitu zer den? Bakoitiak. Orduan, untxia ez da inoiz iritsiko onera. Beti gainetikan pasako da. Orduan, untxia ez da inolaz ere iritsiko. Orduan, B eta D ez dira. Izango da A, C edo E. Zer gertatzenak kastorearekin. Banan-bana. Orduan, kastoreak zenbat behar ditu? 11 pauso, 11 salto, banaka dijoalako. Eta kanguruak? 3 doa. Orduan dijoak 3, 6, 9, 12 gainetikan pasada, eta jarraitzen badu beti ingo ditu 3-ren multiploak. Orduan, 3 badin badijoa, iritsiko da. 30 gehiru 33. Hau da, ingo du, buelta oso bat eta erdi. Zenbat salto dira? Ba izango litzateke 11 hirukoak. 33. Zenbat salto eman ditu orduan? 11 eta honek ere 11. Beraz, zein izango da irabazlea? Empate, kastorea eta kangurua. Erantzuna izango litzateke E. 18. Gelaska zurien zenbakien baturak eta gelaska grisen zenbakien baturak emaitza berdina eman beharko luke.
zein bi zenbakik aldatu behar dute kolorez, gelaska zurien batuketak gelaska grisen batuketaren berdina izan dadin. Orduan, lehenengo ikusiko dugu, zenbat ematen duen grisak eta zenbat zuriak. Orduan, grisak izango lirateke 1, gehi 2, gehi 4, gehi 6, gehi 7. Guztira, 20. Eta zuriak 3, gehi 5, gehi 8, gehi 11, gehi 13. Guztira, 40. Horrek esan nahi du, hemendik aurrera pasa behar direla 10. Nola egin dezakegu hori? Edo 11ekin, edo 13ekin. 11ekin proba dezagun. Nik 11 pasatzen bautorrea, ditut 30. Bat kentzen badut, ja ditut 30. Hori da ingo duguna. Horren, kentzen badugu hemendik 11. Eta hemendik bat, eta trukatzen baditugu, erauntara. 2, gehi 4, gehi 6, gehi 7, gehi 11. 30, eta hemen izango lirateke 1, gehi 3, gehi 5, gehi 8, gehi 13. 30. Orduan erantzun zuzena izango litzateke hau. 1 eta 11. 19. A letraz markatutako engranajeak erlojuaren orratzaren noranzkoan biratzen du, irudian erakusten den bezala. Orduan, hemen A dago, horrela egiten du bira. 2 kutxa gora mugituko dira. Zeintzuk, orduan jarriko dudana izango da, erlojua bezala egiteutenak, gorriarekin adibidez. Honek hor egiten du. Horrek esan nahi du, honek derrigorrez hor egin behar duela. Aurka. Zentzu hortan. Honek horrela egiten badu, honek egingo du berriro erlojuan alde. Horrela egiten badu, horrela etorriko da, eta egingo du aurka. Orduan, igoko litzateke, bigarrena goruntz. Orain falta zaigu jakitea zen nahi den igotzen. Hau da erlojua bezala, beraz hau kontrari da. Eta sokak bialtzen du, berdin, biak egia zentzu berdinean. Orduan hau ere, ari da erauntara. Hau hori baldin bada, bestea erloja bezala ari da. Horrela, zentzu honetan. Ondorioz, hau ari baldin bada horrela, hau ari da kontra egiten. Kontra egiten ari da. Eta orain, azkenekoa. Hola ari baldin bada, kontra ari baldin bada, soka ira horrela. Usten? Horrela. Orduan, hau horrela ira. Erlojua bezala. Orduan, 3 egoko da. Eta erantzun zuzena izango litzateke B. Ikusten ez duen bezala, noranzkoak trukatu egiten dira. Gorria, urdina, gorria, hemen izan ezik. Eta hemen berri aldatu. 20. Maria, Pello, Ricardo eta Tina futbolean ari ziren ikasgelan, baina ondoria izan zuen. Zuzendaria, leihoa nork hautsi zuen ikertzen ari zenean, honako erantzuna jaso zituen. Ea ba, Mariak esan zuen, Pello izan zen, Pello. Ricardo izan zen, Ricardo. Ni ez nintzen izan, Tina, ni ez nintzen izan. Geroago, jakin zenez, batek bakarrik zioen egia. Nork hautsi zuen leihoa? Problema hau egiteko jakin behar da nola antolatu dugun informazio guztia. Eta modurik erresenetako bat izan daiteke pentsatzea zein izan den hautsi duena. Hipotesi hori jarraituz, ikusiko dugu ze kasutan egongo diran 3 gezur eta egi bat. Ze egia bakarra delako. Jarriko dut horrela. Maria, Tina, Pello eta Ricardo. Pentsa dezagun Pello izan dela apurtu duena.
azpimarratuko dut, Maria Pello izan zen, Pellok Ricardo izan zen, Ricardo ni ez nintzen izan, eta Tina ni nintzen izan. Hasiko bera. Maria Pello izan zen, orduan hau zer da? Egia esan duela. Tinak zer esan zuen, ni ez nintzen izan, Pello baldin bada, egia esaten ari da. Pellok Ricardo izan zen, Pello baldin bada, gezurra esan du, eta Ricardo ni ez nintzen izan. Beraz, 3 egi eta gezur bat. Orduan, Pello ez da. Hartuko dugu orain Maria. Mariak esan du, Pello izan zen. Baina Maria izan bada, gezurra esan du. Tinak esan du, ni ez nintzen izan. Beraz, egia, Maria baldin bada. Pellok Ricardo izan zen. Gezurra. Maria izan delako. Eta Ricardo, ni ez nintzen izan. Maria baldin bada, egia esan du. Beraz, Maria ere ezin da izan. Hartuko dugu adibidez Ricardo. Ricardo baldin bada, Mariak zer esan du. Egia edo gezurra? Gezurra, esan duelako Pello izan zela. Tinak esan du, ni ez nintzen izan. Ricardo baldin bada, egia da esaten. Orain arte, Tina beti egia. Pello, Ricardo izan zen. Ricardo baldin bada, egia esaten ari da. Beraz, ja bi egi daude, hau ere okerra da. Ta Ricardo, ni ez nintzen izan. Gezurra, Ricardo baldin bada. Orduan, Tina izango da. Ea, ikus dezagun. Mariak zer dio? Pello izan da. Tina baldin bada, gezurra. Tinak esaten du, ni ez nintzen izan. Bea baldin bada, gezurra. Pellok esaten du, Ricardo izan zen. Baina Tina baldin bada, gezurra. Eta Ricardo, ni ez nintzen izan. Egia da, Tina baldin bada, hau da egia. Beraz, hau da zuzena, eta esango dugu Tina izan dela apurtu duena. Eta horrela amaitzen ditugu problema ertainak. Ondo izan eta beste bat arte. Agur!